Juan Orbeidó. ¡Iepa! ¡Kaixo, zuait! ¡Zer, zer! ¡Zer moduz! ¡Ondo! Tazu, ¡ondo! ¡Jarriko dut maskarilla! ¡Vale! ¡Pasatu naiteke! ¡Bai! ¡Pasatu zaitez! ¡Zer egingo dugu entrenamendua, eo, zer! ¡Zer! ¿Nahi duzu pilotan jolastu edo zer? Venga! Baina jarri, jarri! Zer, ni portero! Bai, atezaina, venga, ba, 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 ba! Txarra! Venga, orain botazu. Komunzizko jarri zara. Komunzizko? Ez dizut izena galdetu. Alicia! Alicia! Ni zuaitz! Bai, badakit. Ezagutzen zaitut. Ba. Bai! Beldurra ematen didazu. Baiz, baiz! Hau, Alicia! Iaia sartu duzu kompostan. Alicia. Zer! Beldurra ematen didazu kontxoli, Tori. Futbolean jokatu dugu, segi edoko, men. Ba, behitu, kama elastikoa. Kama elastikoa? Bai. Hala, venga. Bai! Bat, pita! Ez daki, ez ere egiten, eh? Iai, agun naiz ni. Ona! Apai! Zelako bizita, eh? Zelako bizita. Zekulo ez dutuki, olako... Arrera... Ez, ez. Nola esango nuke arrera? Posgarria. Posgarria. Bai. Posgarria. Bai, alaia, ez? Alaia. Ala zera zu, alaia zera, Alicia. Bai, oso. Bai. Alicia, nun nago, zer herritan nago? Ataurin. Atauri. Bai. Atauri, ah. Izatez, ataurikoa jaiotzez? Ez. Nungoa? Apeian izekoa. Lehenengo urtean pasatu nuen. Gero maestura jun nintzen, eta gero ataurin erosi genuen pikotea eta biok etxe hau, eta hemen gaude oso pozik. Pozik. Eroso, eroso, bai. Orduan, nungoa zera? Ba, mendialdekoa. Mendialdekoa? Bai. Mendialdekoa. Arraia maestukoa, baina mendialdekoa. Eta ze moduz bizi zarete hemen? Oso, oso, lasai, eroso, pozik, bai, lasaitasunez. Ezen duk aldatuko leku hau? Ez, eta gainera umei igo behar diet maestura jolastera eta hori eta esaten diet. Salduko dugu eta erosiko dugu bat maestun eta ez dute nahi. Ez. Hauek bai direla albarda bueltaz. Ezen duke, atauduko egi, albarda bueltaz. Albarda bueltaz? Bai, daude herri bakoitzeko... Moteak bai. Edo, bai. Eta ataurikoak albarda bueltas. Bai. Apaianizkoak? Miedosos. Eta maestukoak? Toledanos. Toledanos. Bai. Portan, zuzara, jaiotzez? Miedosa. Miedosa. Gero? Toledana. Eta orain? Albarda bueltas. Albarda bueltas. Orokoa. Orokoa. Iru mote. Bai. Baina, orokorrean? Mendialdekoa. Mendialdekoa. Hori da. Ta punto. Ta punto pelota, bai. Osa. Alicia. Zer. Togin zingo du. Ba, nahi baduzu zerbait berezi erakutsiko dizut. Zerbait berezia? Bai. Igual ez duzu inoiz ikusi. Hain berezia? Bai. Arrera hau baino bereziagoa? Ba, flipatuko duzu. Erakutsiko diazu? Bai. Bai, basen. Basen, basen. Ojo? Beitu, beitu. Beitu. Zer dira hauek? Oioak. Oioak? Bai. Ja, oio zer? Oio, araukanak dira. Araukanak? Araukana, deitzen diete. Zeintzu dira araukanak? Txuriak. Txuriak. Eta besteak? Ba, ez dakit nola deitzen diren, baino nik orkitos deitzen diet. Orkitoak? Bai, ze dira pizkat itxusiak, pobrezitas. Bai. Ah, torregatik orkito. Bai, orko, bai. Eta, ze berezitasun dute oio hauek? Ba, behitu, ikusten dituzu arrautzak. Ojo, ze kolore da hori? Ba, turkesa. Turkesa? Bai, urdin turkesa. Oio araukanek egite dituzte arrautza? Urdin? Turkesa, bai. Oso berezia da? Baiet, esan dizut. Artu itzakak? Bai, sartu. Bai. Kontuz, igual egingo dizute... Artu, artu. Bat? Zenbat dauden? Bi. Ez dituzte jarriko inoiz gehiago. Izutzen ari dituzu, mutil. Ojo, Alicia? Ze bereziak edo zer. Oso. Bai. Arrautza urdinak. Bai. Turkesa kolorekoak. Bai. Politak, ez? Bai. Bai. Dau? Ba, horrelakoak dira, ni ere geratu ditzen horrela.
ezen ekin? Baina zer da, hau, ez. Pues nola izan zen? Oparituz eskidan lagun batek, bi oio. Bai. Ta, ba, erintzutenean hori, ba, esan nuen, ai madre, baina zer da, hau. Osa, que, sorpresa hartu zen du? Bai, bai, sorpresa handia. Claro, arraulta urdinak? Berezia, eh? Berezia? Bai, esan dizut. Alicia, ta, zer. Ona daude? Bai, oso gozoak. Bai, zapore desberdin haukate? Pizkat gozoagoa. Gozoagoa? Bai. Dulzeagoa? Bai. Probatuko ditugu? Bai. Egingo ditugu? Bai. Oase. Kontuz, eh? Bai, bai, bai. Pizkat torpe zarela. Alde, baina. Alicia. Zer, bota nahi duzu? Zelako zencerroa zaren. Zerako duzu? Hori. Ez bota, eh? Pase. Berreste. Pase. Baina rautza. Baina, bai. Pasa. Zer egin nahi baduzu? Beretzen atore? Bai. Bueno, Zuhait, prest. Hau, Palizia. Probatu. A ber, gustatzen zaizkizun edo. Distantzia hartuko pixkat. Bai, baiz, baiz. Rendokagu arrautza prekitua. Bai. Olio araukanak egindako arrautza? Urdina. Urdina. Turkesa. Turkesa. Bai. Zaporea? Gozoagoa. Gozoagoa. Ikusiko duzu. Ikusiko. Honegin. Berdin. Da gozoa? Baiet. Gozoagoa da, dultzeagoa da. Bai, esan dizut. Alicia, kompleto. Bai. Hemen jaso dut inoiz egin diaten harrerarik. Alaitxuena. Alaitxuena? Bueno, arraroena ere bai. Arraroena ere bai? Eta, inoiz probatu dudan, arrautza prijitu, gozoena, eta... Arraroena. Ere bai. Ere bai. Eskerrik asko, Alicia. Ez horregatik. Eta honegin. Etorri nahi duzunean, mutil. Etorri nahi duzunean. Alicia! Inoiz herri baten egin diaten arrerarik beroena. Izerditan blai, eh? Bero horregatik, egin erazizian kirol guztiakin izerditan blai bukatu genulako. Papa moskazak hotza baldin baduka, badakin ora joan, Alizian etxera. Bestetik, iritsen nintzenean, pixkat beldurtu inzinen. Bai, bai, noski. Kau normala, apaian izkoa zara. Ta apaian izkoa zarete? Miedoso. Miedosos, gero maestun bizi eta orain ataurin bizi. Ni atauriko ez naiz, baina atezain bezala jarri nintzenean pixkat albarda bueltaz izan nintzen. Ze lurrean bueltaka lokatzetan albardatuta bukatu nuen. Gauza harrigarriak ikusi nitun Alizian etxean, harrera hori noski, baina batez ere, ojo, olio araukanak eta bereiek egindako arrautzak. Oie bai direla arrautza sorpresak eta ez kinder arrautzak, eh? Oie bai direla. Bueno, amaitzeko, ez dakit arrautza urdin horiek ematen dizuten, daukasun energia eta laitasuna, baina ez dezazula hori inoiz galdu. Bi bazut eskerrik asko egindako harrera gatik eta arrautze gatik. Eskerrik asko.